Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 8 ostirala da eta astea amaitzeko elkarrizketa bat izanen dugu. Ana Gurpegi gurekin izanen dugu, Ana Zizur Nagusiko talde feministako kidea da eta iraiaren 9an, bihar bertan, larun batean, Zizur Nagusiko kulturetxean dinamita feminista jaialdia antolatu du mugimendu feministak berdintasun arloko zerbitzuarekin batera, eta bertan hainbat ekintza egonen dira, bi kontzertu egonen dira, aurkezpen bat eta zenbait ekitaldi, eta horren inguruan eta hurrengo asteari begira Zizur Nagusiko jaiak direla eta Ana ekarriko dugu eta berarekin hitz eginen dugu. Baina aurretikan, badakizue, beti bezala, betiko edukiarekin abiatuko garela. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1873an, Emilio Castelar, Espainiako lehen errepublikako lehendakaria egin zuten. Urte batzuk geroago, 1917an, Errusiar inperioa abolitu eta errepublika bihurtu zuten. Egun berean, baina 1944an, Bigarren Mundu Gerra, lehenengo V2 bomba bota zuten Britania Handian. Eta bukatzeko, 1972an, UNED sortu zen. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, osasunak kanpaina bat abiarazi du sedentarismogatik hiltzeko arriskua murrizteko. Ohartarazi du diabetesa eta minbizia bezalako gaixotasunak jarduera fisiko ezarekin erlazionatuta daudela. Muebete mugitu programak ariketa egunerokoan sartzera animatzen du. 15 urtetik gorako nafarren 54,3% ez dira aktiboak. Eskuinean, Nafarroako fiskaltzak 588 sexu indarkeria kasu izan zituen 2022an. Urteko memoriak erasoen 84 gehiago jasotzen ditu. Indarkeria egindako lapurreta delituek eta estortxoek gora egin dute. Futbolean Monkaiola zuntzen hausturarekin. Hasiera batean ez du Getafen jokatuko. Alboan, bueltarengatik trafiko mozketak. Gaur arratsaldetik aurrera Larra-Belagoako sarbidea mugatuko da. Jarraian, anaitaren aurkezpena kalean bertan. Eskubaloia Iruñeko erdigunera eta aurrengana hurbiltzen da. Argazki nagusian, irakasle batek ikasle txiki bat zaintzen du Iruñeko San Juan de la Cadena ikastetxean. Titularrean, ikasturte hasiera. Aurre hezkuntzatik batxilergora eta lehen hezkuntzara milaka ikasle nafarri ateak irekitzen dizkiete ikasgelek. Ezkerreko berrietan batetik Txibite kontseilariak kargutik kentzea eskatu du UPNek enpresa batein jabe gisa agertzeagatik. Politikarekin jarraituz UPNek babesa bilatzen du PSN-en eta udaltzabak atzera botatzen du gurutzeko plazan duen proiektua. Bestetik, aurrerapen blokearen zatiketak hainbat parlamentu batzorde ematen dizkio eskuinari. Ondoren, botere judiziala lagunduriko arnasketan Auzitegi Goreneko presidentearen arabera. Bukatzeko, 100 sortu da, euskal dantza, kantua eta musika bultzatzeko plataforma. Diario de Navarrako titular nagusian sedentarismoak gora egiten du Nafarroan, eta eragin berezia du gazteengan. 10 nafarretik 4 eserita daude egunaren zatirik handienean. Behan, Auzitegi Gorena amnistia posible bati erantzuteko prestatzen ari da. 700 auzipetu inguru daude, prozes, eratorritako prozedura penal, administratibo edo kontabletan. Beko biberrietan, batetik, 8 bozketa puntu bakarrerako Iruñeko lehen osoko bilkuran. Zangoza kaleko aparkalekuaren eztabaidak legegintzaldi atomizatua iragartzen du. Bestetik, Herriberako enpresak Oliver Familia eta Santiago Salas saritu ditu. Enoleko belaunaldi erreleboa eta APSeko ibilbidea aitortzen dute. Argazki nagusian, Sarigurengo Hermanasurizpi ikastetxeko irakasleek mozorratuta jaso zuten bere ikasleak. Izenburuan alaitasunez itzultzea. Eskolarako itzulera Nafarroan 113.000 ikasle baino gehiagorentzat. Futbolean Pablo Ibáñez hurrengo berritzea. Alboan bukatzeko gaur Larrau eta Belagoako sarbideak moztuko dira. Garako titular nagusian fiskaltzak ezinbestekotzat jotzen zuen bidegi auziko epaileak atzera botatako txostena. Kereilaren largespena epaile instruktoreak garestiegia zelakoan, Ministerio Publikoak eskatutako peritu txosten berri bat egiteari uko egin ondoren gertatu da.
Argazki nagusian, garraioaren gatazkak ikasturtearen hasiera aldatzen du eta lakua erreakzionatzera behartzen du. Ikasturtea atzo hasi zen arazoekin Araban eta Bizkaian. Behan, Urresola eta Erize, Oskarretarako bidean. Euskal Herriko 2 film sartu dituzte datorren martxoan, nazioarteko film onenaren Oskar sarian lehiatzeko aurretiko hautaketan. Estibaliz Urresolaren 20.000 erlespezie eta Erizeren itxibegiak. Bukatzeko, Sheinbaumek primarioak irabazi ditu eta Mexikoko presidente izateko favoritoa da. Berrian, argazki nagusian, Pere Aragones. Titularrean, Pere Aragonesek Kataluniako Generalitateko presidenteak dio datorrenak gatazka politikoa konpontzeko legealdia izan behar duela eta erreferenduma oinarrizko elementua dela gehitzen du. Beko argazkian, Barakaldo, omenaldia hildako etxegabeari. Eskuinean, Arartekoak harrera egingo dio gaur Hondarribiko alardeko desfile baztertzaileari ere. Lezertuak adierazi du alkatearen eskaera beteko duela, herritarrak batzeko apustua egin duelako. Alboan, Arabako eta Bizkaiko eskola garraioko enpresek plantoari eutsi diote. Eta bukatzeko, Jose Arregiren hilketaz kronika literarioa ondu du Xabier Mendigurenek. Amaitzeko, Euskal Herria Irratiko berri nagusian, izugarria da sexu delituen hazkundea. Sexu indarkeriagatik 588 kasuri hasiera eman zien fiskaltzak Nafarroan iaz. 2021ean baino 120 kasu gehiagori. Alarmagorria pizteko moduko datua dela jaso du 2022ko Ministerio Publikoaren memoriak. Jakinarazi du askatasun sexualaren aurkako kasuak 125 hazi direla eta 184 erasoak. Beste berrian, militarrak Belaguan Espainiako bueltaren atarian. Kamioietatik jeisten eta mendian barrena ikusi dute Espainiako armada gaur goizean Belaguan. Bukatzeko, 9 ikastetxek bertsolaritza irakaskuntzan programan parte hartuko dute. 5. eta 6. mailako ikasleen 38 taldek parte hartuko dute eta guztira 15 saio izango dituzte, bat astero. Aurten taldeko purua 36tik 38 handitu da eta ondorioz aurrekontuak iaz baino 2.500 euro gehiago izango ditu. 57.500 eurokoa da. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun ditzagun. Gaur beroa eta sargoria nabarmenduko dira, eta giroa nahiko ezegonkorra izango da, batez ere arratsaldetik aurrera. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira zeruan, batez ere goizeko lehen orduetan. Arratsaldean bero-hodeiak garatuko dira eta tarteka zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Hego eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 30 graduren bueltan edo hortik gora ibiliko dira. Kostaldetik gertu eta brisa dela eta maksimoak pare bat gradu jaitsi daitezke atzokoarekin alderatuta. Larunbatean bero egingo du eta giroa nahiko ezegonkorra izango da. Temperaturari eta haizeari dagokionez, aldaketarik ez da espero eta maksimoak berriro ere 30 gradu ingurukoak izango dira hego-ekialdeko haizearekin. Egunaren ordu gehienetan giro argia izango bada ere, baliteke trumoi zaparrada batzuk botatzea lurraldean sakabanatuta, bereziki goizaldean eta arratsalde gauean eta zenbait lekutan handiak izan litezke. Igandean berdintsu jarraituko du eguraldiak, baina Kantauri isurialdean temperatura maksimoak koska pare bat beherago gelditu daitezke. Hala ere, 28 eta 30 gradu ingurukoak izango dira eguneko baliorik altuenak. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira egunaren zati handi batean. Baina ezegonkortasuna dela eta edonon eta edonoiz trumoi zaparradaren bat bota dezake. Batez ere goizaldean eta arratsaldetik aurrera. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Ana Gurpegi daukagurekin. Arratsalde on, Ana, eta ongi etorri. Arratsalde on, bai. Ana Zizur Nagusiko talde feministako kidea da ez, eta irailaren 9 bihar bertan Dinamita Feminista jaialdia antolatu duzue, Zizur Nagusin, eta gaueko 8 ez, izanen da aurkezpena, eta gero zeinbait ekintza antolatu dituzue, baina aurretikan konta iguzu pixkat zer dan Zizur Nagusiko mugimendu feminista hori?
Bale, Zizur Nagusiko mugimendu, Zizurko talde feminista ez, sortzen da duela aspaldi, Zizur Nagusiko gaztetxean ikusten da emakumeak espazio propio bat behar dutela antolatzeko, eta Zizurko talde feminista sortzen dute. Bertan hasten naiz nire bai parte hartzen, azkenean gaztetasunetik sortzen zaizun sentsibilizazio horretatik. Eta, urteak daramatzagu antolatzen, Zizurren ikuspegi feminista edo txertatzeko. Honetaz gain, Zizurko talde feministaz gain, baita ere, duela urte batzuk sortu zen Mujeres Libres kolektiboa, eta duela 2 urte edo sortu zen Marikaroa, ez? Espreski eskubide LGTBIQ+en alde borrokatzen duen, herrian ez borrokatzen duen kolektiboa. Orduan, 3 horiek izango ginateke Zizur Nagusiko mugimendu feminista osatzen dugun kolektiboak, baina gero baita ere ditugu beste kolektibo batzuk aliatu bezala ditugunak, eta gure ikuspuntua ere bai txertatzeko edo ikuspuntu feminista herrian txertatzen laguntzen dutenak. Eta noiz eman zenuen pausua talde feministaren parte izatera? Nik ustut izan zela pixka bat naturala. Gaztetxean hasi ginen Zizurko ikasle asanbladan, eta bertako jende desberdinarekin hasi ginen elkartzen, eta ni 14 edo urte nituela, nolabait izan zen pauso naturala, ez? Hor emakume batzuk elkartzen ziren, eztabaidatzeko eta zenbait ekintza egiteko herrian, eta hor sartu nintzen. Zenbat emakume zaudete gaur egun talde feministan? Gaur egun, egia da, orain egin dugula pixka bat saretzen moduko bat, eta orain 30 bat neska gazte elkartzen gara, talde bat egin dugu, eta hori gaude, egia da, bakoitzaren azkenean konpromesua desberdina dela, baina orain gaude nahiko lanean, batez ere jaien arira, baina gero greba feminista orokorra datorren ez ere bai urrian, hori ez helmuga, helmuga ez, baina pauso bezala hori antolatutak nahiko gaude orain. Zer eskatzen du talde feministaren parte izatea? Batez ere elkartzeko, eztabaidatzeko eta zenbait ekintza aurrera eramateko gogoa, ez? Gure helburu nagusia da saretzea, elkarrekin egotea eta herrian ikuspuntu feminista txertatzea. Orduan zer eskatzen du, konpromezu maila minimo bat, ez? Baina batez ere egiteko gogoa. Badakigu azkenean bakoitzaren bizitza desberdina dela, batzuk gehiago eman aldutela besteak baino, edo gutxienez modu desberdinetan, baina hori gutxienez hori egotea, gogoak izatea, eta eztabaidatzeko eta konpartitzeko lekuetan parte hartzeko prestutasuna. Dinamita feminista jaialdia mugimendu feministak antolatu du berdintasun arloarekin batera, ez? Bai, hori da. Hau pixka luzea da, ze hori ulertu behar da mugimendu feministaren traiektoria, ez? Urteetan zehar ze berdintasun arloarekin batera elkartu gara, urteak daramatzagu elkartzen, Zizur Nagusiko eraso matxisten aurkako protokola prestatzeko. Orduan, horren baitan 3 zati daude, alde batetik izango zena zerbait gertatzekotan, ez espazio desberdinetan zerbait gertatzekotan, ikuspuntu feminista batetik baita ere esku hartzeko protokoloa izango zena, seguraski leku txotna desberdinetan eta aplikatzen dena eta jende gehienak ezagutuko duena. Beste aldetik baita ere, saiatzen gara antolatzen nola izango zen herri bezala eman behar dugun erantzuna eraso bat gure jaietan gertatzen baldin bada, edo baita ere urtean zehar gertatzen direnak ere bai salatzeko irizpide batzuk pentsatzen ditugu eta horiek aurrera ateratzeko baliabideak eskaini. Eta gero 3. izango zen sentsibilizazio kanpaina, ez? Asko indartzen duguna urteetan zehar, bertan hori kolektibo desberdinak, maila osatzen dugun kolektibo desberdinak hilabetetan zehar elkartzen gara berdintasun arloarekin eta pentsatzen ditugu aurtengo lelo eta, urtero ez, lelo eta irakurketa, eta plazaratu nahi ditugun irakurketa desberdinak, eta horren baitan kokatzen dugu guk dinamita feminista, ez? Nolabait
lelo hoien oi hartzuna izateko leku bat bezala, edo espazioa bezala. Leloekin abiatu aurretik zergatik erabaki zenuten dinamita feminista izena jartzea? Bale, ertzera goazelako. Hori izan zen pixka bat, ez gure artean hitz egin genuena, ez? Azkenean nazkatuta gaude baita ere, ze gune seguroak emakumeentzako edo talde feministentzako badira karga oso handi bat jaietan zehar. Batez ere, esku hartu behar ditugulako momentu batzuetan, zailak direnak, pertsonalki baita ere afektatzen digutenak, eta nahiko nazkatuta gaude, ez? Gu baita ere horren guztiaren pisua hartu behar izateaz. Gero baita ere, lehen esan dudan bezala, greba feminista dator, eta bueno, bada nolabait baita ere esateko zaintza sistemaren hau irauli behar dugula, eta baita ere hori ere bai lehertuko dugula, ze hau bestela ezin da inondik ere sostenitu, ez? Orduan hortik dator pixka bat leloa. Eta izenburuaren arira hori bi lelo jarri dituzue mahai gainean, bat dela gu gara jaia, ez? Zer esan nahi duzue horrekin? Bale, hau bazen pixka bat kritika, edabideek ez, edo sistema heteropatriarkalak nolabait beldurraren diskurtsoa plazaratu du urteetan zehar ez historikoki, eta badirudi emakumea geratu behar garela gure etxean, edo beti egon behar garela prest zerbaiti aurre egiteko zerbait gertatuko zaigulako, ez? Eta, ikasi dugula ez, beldur hori sentitzen. Orduan, horri guztiari buelta eman nahi genion, eta plazaratu gu garela jaia, ez? Gu baita ere aterako garela, gozatuko dugula, eta oso antolatuta gaudela zerbait gertatzen baldin bada aurre egin eta erantzun integral bat emateko, ez? Pixka bat, boteretze posizio horretatik egiten dugun irakurketa da, eta hori nahi genuen pixka bat herrian baita ere indarra hartzea. Eta gidoia lehartuko dugu leloa ere erabiltzen duzu, ez? Bai, horrekin sortu dugu bideo bat, eta, hau da, pixka bat beste aldea, ez? Gu normalean fokua jartzen dugu erasotzaileetan, ez? Beraiek dira errudun bakarrak, eta, edo errudun nagusienak eraso bat gertatzen baldin bada, beraiena delako ardura osoa. Baina, baita ere uste dugu komunitateak zeresan handia duela, eta komunitate bezala ikuspuntu feminista batetik esku hartzeko kapazitatea baldin badugu, ez eraso guztiei baita ere erantzun integral potente bat emateko gaitasuna izango dugula. Orduan, gidoia apurtuko dugu horrek esan nahi du nolabait, guztiena ere dela ardura ez komunitate bezala egon behar garela prest erantzun, egoerak behar duen erantzun bat emateko. Zer helburu ditu jaialdi honek? Alde batetik, sentsibilizazio kanpainan prestatu ditugun mezu hauen oi hartzun izatea, baina gero beste aldetik ere bai, pentsatzen dugu oso estena musikala oso maskulinizatuta dagoela, eta badela garaia ez emakumeak gure diskurtso feminista baita ere talde desberdinen bitartez txertatzeko, eta kasu honetan ez dugu ez ausaz erabaki DJ Muffin eta La Furia taldeak oholtza gainean igo eta beraiek bere kontzertuak egitea, ez? Ikusten dugulako beraiek baita ere oso mezu potente feminista dutela eta beharrezkoak direla sortzen ari garen entramau honetan guztian. Konta iguzu pixkat egun horren egitaraua edo programa? Bale, hasiko da 8:00, arratsaldeko 8:00, eta hor, mugimendu feministak plazaratuko du bere irakurketa lehenik eta behin, eta emango dio hasiera eraso matxisten aurkako kanpainaren aurkezpena izango den ekitaldiari. Momentu horretan ere eraso matxisten aurkako mahai horretan parte hartzen dugun kolektibo desberdinek haien irakurketa ere plazaratuko dute, haien irakurketa propioa ez, nolabait jaialdiari bere legitimizazioa emateko, baina baita ere kanpainaren parte direla argi geratzeko, ez? Eta igoko dira zizur nagusiko gazte emakume desberdinak baita ere disiplina artistiko desberdinetan haien oholtza gainera estena gainera beraien gauzak egiteko.
Hori izango da lehenengo zatia, kokatzen dugula hori protokoloaren aurkezpena izango den ekitaldiaren baitan. Eta ondoren 10etan, afaltzeko aukera egongo da, egunean bertan, eta ondoren 10etan hasiko da La Furia, eta gero DJ Muffin guztia ospatzeko, badugulako ere zer ospatu, eta hori baita ere mahai gainean jarri nahi genuen. Imaginatzen dut data hauek zehazki aukeratu dituzuela hurrengo astean zizurko jaiak direlako, ez? Bai, hori da pixka bat estrategikoa, ez dakit nola aterako den, baina, nahi genuenez, sentsibilizazio kanpaina honen momentu algido bezala, dinamita feminista jarri baita ere indar erakustaldi bat izateko, ez? Ze asko gara, adostasunetara iritsi garen kolektiboak protokolo hauek aurrera eramateko, eta orduan nahi genuen hori indar erakustaldi moduan planteatza, ez? Hemen gaudela, legitimizazioa dugula, eta asko garela, ez? Nori zuzendutako jaialdia izango litzateke dinamita feminista? Herriari oroar zuzendutako jaialdia da, bai uste dugulako, naiz eta mugimendu feministak ez pausoen edo eraman behar ditugun ekintzen gidariak izan behar garen, uste dugu baita ere herritarrei ez, nolabait guk egindako lan guzti hori helarazi behar diegula. Orduan, bai dela herria oroar, baina uste dut ere bai egin dugula pentsatuz emakume gazte horiek ez jaietan izango dutela baita ere behar izatekotan nolabait sostengu feminista handi bat, eta horiei ere zuzenduta dago, ez, jaialdia. Albistea eman zenutenean jaialdia egingo zenutela, nola jasoztuten adibidez Zizur Nagusiko herritarrek albiste? Guk uste dugu ongi jaso dela, ez dugu ez da ere feedback negatiborik jaso, baina azkenan egia da urteetan zehar egiten den zerbait dela, dinamita feminista bera ez, baina bai protokoloa eta horrek dakarren guztia, eta normalean baita bernek eta bai elkartek, bai txosnaguneak edo espazio ezberdinek ongi hartzen dute, harrera ona dute, orduan dinamita feministak ere bai harrera ona izango duela uste dugu. Eta aurrera pauso bat bezala ikusten duzu aurreko urtei begira edo? Bai, uste dugulako kapazak izan garela gure artean antolatzen eta jaialdi hau aurrera ateratzen. Espero dugu ez izatea, lehenengo urtea da, baina urteetan zehar horrela mantentzea, ze azkenean aldarrikatzeko gune bat bezala ikusten dugu, eta gune horiek mantentzea oso beharrezkoa da, ez? Oso positiboa gara batzuetan gure mezuetan, baina egia da, oraindik ere gizartearen zati handi bat, ez, kontziente izan behar da guztiaren beharraz, eta orduan horregatik hau mantentzen espero dugu. Jaialdiaz aparte, hurrengo astean aipatu dugu Zizur Nagusiko jaiak direla, zer antolatu duzue eraso matxisten aurka? Esan bezala, eraso matxisten aurkako mahaiak prestatzen du nolabait erasoei aurre egiteko protokolo orokor bat, ez? Printzipio batzuekin, emaginekin batera baita ere saio batzuen bitartez prestatzen duguna, eta hori izango zen pixka bat orokorra, ez? Naiz eta gauza oso itxiak dauden, bai markatzen du ikuspuntu bat eta jarraibide batzuk. Baina gero, taberna bakoitzaren edo jaietan ekintza desberdinak antolatzen dituztenaren eragile desberdinen ardura da, edo ardura izan beharko litzateke, hori hartu eta haien guneetara egokitzea, bai. Guk historikoki txosnetan antolatuak izan gara, Zizurko talde feminista bera, ez, mugimendu feministaren parte den kolektiboa izango litzatekena, orduan, guk bai hartzen dugula protokolo hori eta aktibatzen dugu txosnagunean, ez? Orduan, hau izango da bigarren urtea gune segurua aurrera ematen duguna, eta nolabait neska desberdinak, emakume desberdinak txanda egiten dugunak eramaten dugu txaleko more bat, eta norbaitek laguntza behar izatekotan edo norbaitek salaketa bat
egin behar izatekotan, guregana jotzeko aukera du, eta ditugu jarraibide markatu batzuk, horrein nolabait ikuspuntu feminista batetik esku hartzeko, ez? Hori izango litzateke puntu morea bezala edo ezberdina da? Bai, hori da, puntu morea. Gauza da, ez dugula puntu fisiko bat jartzen, baizik eta goazela txosnagunetik txaleko more batzuekin eta guregana jo dezake nahi duenak, eta bai erasoa jasan duenak, baina baita ere norbait zerbait ikusten baldin badu, salaketa egin alduela, ez? Ze gero, badakigu, naiz eta beldurraren diskurtsak esaten digun, eraso gehienak pasatzen direla, ez, izkina ilun batean, ez, norbait etorriko dela guregana, gero errealitatea da gure inguruetan gertatzen direnak direla ohikoenak, ez? Txosnagune batean edo ezaguna den norbaiten bitartez. Orduan, hor baitaren nahi genuen jarri fokoa, eta helarazi jendari pres gaudela, ez? Laguntza norbaitek nahi baldin badu, edo norbaitek zerbait ikusten baldin badu, esku hartzeko kapazitatea dugula eta egingo dugula. Eta ze ordutegi izanen duzue? Gu gaude gau osoan zehar. Osea, hasten txosnak irekitzen dira arratsaldeko 7 eta isten dira haueko 4etan, ez dakit ja itxe arte, hor egongo gara zerbitzua puntu morearekin, bai. Nola ikusten duzu gaur egungo egoera eraso matxistei begira? Igo direla, ez, kasuak, geroz eta gehiago, jaietan ematen direla, ere? Bai, egia da jaiak badirela, espazio bat, nolabait hauek gertatzeko, aldagai guztiak batzen direnak, ez? Baina, nik uste dut gaitasuna hartzen joaten ari garela, batez ere gertatzen direnak salatzeko. Zer gertatzen da, erasoak daudela, baina ez direla salatzen, edo gutxienez ez dakigula gertatzen direla, inor ez datorrelako guregana, horrek suposatzen duen guztiak, baita ere badelako boteretze batetik egiten dena, ez? Emakume bat erasotua denean, baita ere kontatzea batzuetan ez da errazena, ez? Orduan ikuste dut, lortu behar dugula, ez, guzti horiek salatzea, edo gutxienez, ez, norbaiti kontatzea eta hau jakitea. Zer gertatzen dena da, isiltzen dela. Orduan ez dakit gehiago edo gutxiago dauden, badakidana da, geroz eta gehiago salatzen direla. Ez asko, ez, salatzen direnak dira oso gutxi, konparatuta salatzen ez direnekin. Eta esango zenuke emakumeon artean gehiago babestu beharko ginatekela edo? Bai, nik uste dut, herri bezala antolatu beharko ginatekela honi erantzuna emateko, bai. Lehen esan dut, ez, mugimendu feministan jartzen da beti ardura, eta nik uste dut, naiz eta puntu moreak eta horrelako gauzak aurrera ateratzeko gida garen, ez, edo nolabait erreferenteak edo erritmoak markatzen dituguna garen, bai komunitatearen ardura izan beharko litekela honi guztiari aurre egiteko kapazak izatea. Orduan ez dakit hainbeste emakumean gauza izan behar den, baizik eta herri osoaren erantzukizuna beharko lukeen, ez? Nik uste dut hortik tiratu behar dugula. Hala ere, emakumeen saretzea oraindik ere beharrezkoa dela argi dago, eta gure artean geroz eta antolatuagoak egon, geroz eta aurre egiteko kapazitate erreal handiagoak ditugun, ez? Nola aurre ikusten duzu horla amaitzeko biharko jaialdia? Gogoekin hartzen duzu, festa eginen duzu, lan, nola... Bai, ez egia da oso talde polita sortu dugula hau guzti aurrera ateratzeko, beti ere auzolanean, ez dela nik uste dut kolektibo desberdinen ezaugarri nagusi eta potentenetakoa, ez? Auzolanaren kontua. Asko gara, honen atzean gaudenak, eta antolatzen igual ez hainbeste, baina gero egia da gure atzean jendea dagoela, eta ziur nago lagunduko dutela, orduan gogotsu hartzen dugu, lan handia izan da, gauza hauek azkenean
jabeteko burua usteak ekartzen dituelako, baina bueno, beti ere gogotsu hartzen ditugu. Orain ja disfrutatzera, ez? Ja lana amaitu da. Bueno, baditugu, ez? Azkenean dena montatu, osea, lana izango du, baina bueno, bai. Ez dugu aipatu non den, Zizur Nagusin zehazki non den? Zizur Nagusiko kulturetxeko plazan. Hor karpa bat jartzen dugu eta hori izanen da jaialdia. Beno, Ana, plazer bat izan da hemen zu izatea, espero ezagun bihar asko disfrutatzea, bai urrengo astean ez, Zizur Nagusiko jaietan, eta espero ezagun emakumeok salatzea, eta eraso hauekin amaitzea, alden heinean. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Hiriburgoen Erdiaroko merkatuak hiriaren erdialdeko hainbat kaletan duen kokalekua berreskuratu du hainbat produktu saltzeko 120 posturekin. Azoka ostiral honetan irekiko da, arratsaldeko 7:00-etatik. Batetik, Hiriburgoen Erdiaroko merkatuak hiriaren erdialdeko hainbat kaletan duen kokalekua berreskuratu du hainbat produktu saltzeko 120 posturekin. Azoka ostiral honetan irekiko da arratsaldeko 5:00-etan eta 9:00-etan itxiko du ordutegi zabalarako. Batetik, Hiriburgoen Erdiaroko merkatuak hiriaren erdialdeko hainbat kaletan duen kokalekua berreskuratu du hainbat produktu saltzeko 120 posturekin. Azoka ostiral honetan irekiko da arratsaldeko 5:00-etan eta 9:00-etan itxiko du ordutegi zabalagoarekin asteburuan. 10:00-etatik 2:00-etara eta 5:00-etatik 9:00-etara. Alde Zaharreko 6 kalek hartuko dituzte berriro Batasunaren pribilegioa dela eta Iruñeak irailean antolatzen dituen Hiriburgoen Erdiaroko azoka tradizionalaren postuak. Ostiraletik igandera azoka hainbat motatako produktuak saltzeko 120 posturekin lehen aipatu bezala. Bestetik, Zinetaj larunbat honetan itzuliko da Gazteen etxera Asbestas filmarekin. Datorren Iruñekoan proiektatuko diren 7 filmetako lehenagokorekin. Emanaldia arratsaldeko 6:00-etan hasiko da, jatorrizko bertsioan sarrera librearekin eta Arturo Barcelina eta Francis Mautxen eskutik. Rodrigo Sorogoyenen Asbestas filmak 9 Goya sari irabazi zituenak ziklo berri bati hasiera emango dio. Saio guztiak 6:00-etan izango dira sarrera librearekin eta lehen aipatu bezala Arturo Barcenilla zinema divulgatzaileak eta Francis Mautx kazetariak aurkezpena eta solasaldia egingo dute ondoren. Zinetaj 2020an sortu zen, hautatutako filmek proposatzen duten planteamenduaren bidez, hainbat gairi buruz hausnartzeko eta eztabaidatzeko. Izenburu bakoitzaren ezaugarri estetiko eta zinematografikoak alde batera utzi gabe. Jatorrizko bertsioan azpitituluak jarrita, zuzendariaren asmoak babesteko, haren kultura osotasuna errespetatzeko eta beste hizkuntza errealitate batzuekiko harremana indartzeko apustu bat da. Eta amaitzeko astelehen honetan zaintzaileak zaintzen tailerraren edizio berri baterako izena emateko epea zabalduko da. Familiakoen zaintzaile ez profesionalintzat. Tailerra Urriko eta Azaroko ostegunetan egingo da Txantrea zentro komunitarioan, eta tailerra Txantrea zentro komunitarioan egiten denez, ostegunetan amaitzeko astelehen honetan zaintzaileak zaintzen tailerraren edizio berri baterako izena emateko epea zabalduko da familiakoen zaintzaile ez profesionalentzat. Tailerra Urriko eta Azaroko ostegunetan egingo da Txantreako zentro komunitarioan. Urriko eta Azaroko 5 ostegunetan arratsaldeko 4:30-etatik 6:30-etara. Interesa dutenek 010 telefonoaren bidez eman behar dute izena, 948-42-0100 telefono mugikorretik edo Iruñetik kanpo deituz gero. Plazak dei urrunkeraren arabera esleituko dira edukiera bete arte. Eta tailer honen bitartez tresnak eskaini nahi dira zaintzaileek zainketei buruzko prestakuntza espezifikorik ez dutenez beren eguneroko bizitzari aurre egin ahal izan diezaioten, adinekoen eta mendekoen kontura.
Besteak beste, emozioen eta estresaren kudeaketa, denboraren antolaketa eta senitarteko baten zaintzaren aurrean sor daitezken familia gatazkei aurre egiteko modua jorratuko dira. Mila esker beste egun batez eta beste aste oso batez hemen gurekin egoteagatik eta aurrengo astean, beti bezala, elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.